2014ean urteko Donbaseko gerraren sustraiak dituen gerra honek eta batez ere NATOk bere eragina zabaltzeko duen logika militaristak bai eta Errusiak ere bere mugetatik haratago lurraldeen kontrola mantendu nahi izateak balio beharko liguke gatazkak militarki konpon daitezkela dioen ideia behin betiko baztertzeko. Bien bitartean, ez dugu euro bat, ez minutu bat ere, gastatu negoziatutako soluzio edo akordio bat bilatzen. Ia zinezkoa dela uste baitugu alferrikako gerrako 365 egunetan ura irabaztea erresa dela erakutsi izan baligu bezala. Halaber, ez dugu ahaztu behar gerran informazio askatasuna lausotu eta zentsura mota guztiak areagotu egiten direla. Pablo González kazetaria esaterako urtebete darama epaiketarik gabe preso, espioitza akusazio orokor bat dela eta bestelako inongo azalpenik gabe. Ez dugu inbasiorik nahi, ez Ukrainan, ez Palestinan, ez Saharan, suetena nahi dugu Yemenen, Etiopian eta gerra dauden leku guztietan. 50 leku baino gehiagotan. Armak egiteko eta zuntxitutako eremuak berreraikitzeko dirua leku horietarako biztanleengan inbertitzea nahi dugu. Bitartean, duintasunez hartuko ditugu errefuxiatuak objetoreak eta desertoreak datozen, lekutik datozela eta datozen guztiak. Ez,